Gabon entzuleok eta ongi etorri zuzeneko saio honetara Pirineotako bidea erakutsiko dizuegu segituan. Gure eskuk antolatuta elkartasunetik elkarlanera egindako bidea erakutsiko dizuegu datozen ordu eta erdian. Igerretik hasi eta Cap de Creusera banan pizten diren 300 argi hoien berri emango dizuegu. Ikusten ari zarete Jaizkibelgo irudia zuzenean, badakizue emankizun hau gure eskuren webgunean izan ezik. Beste zenbait mediotan ere ikusi ahal izango duzuela, elkarlan horren adibide, Berrian, Naizen, Diario de Notiziasen, EITBen eta Argiaren webguneetan, eta baita 11 telebistan ere zuzeneko saioa esan bezala oraintxe hasi eta 10 arte iraungo duena. Sare sozialetan ere aurkituko gaituzue, Pirineotako bidea traolan, Via Pirenaika eta Lights for Freedom traoletan. Maider Galardi, Gabon. Gabon, Ana Irureta Goiena. Eta ondo baderitzozu, hasiko gara gaur arratsaldean bertan izan diren irudiak ikustetik. Bai, izan ere, orain tontorretara iristen ari badira ere, arratsaldean jada hasi dira elkartzen ikusi San Martingo harrian, adibidez, han jada mendi tontorrera iristen, hainbat herritar esan dugu ordea askoz ere lehenago, ordu batzuk lehenago jada hasi direla, baina zertan da Pirineotako bidea delako hau, kokapen laburra ere egin beharko genuke hasteko. Izan ere, gure eskuk bakarrik ez, Asamblea Nazional Katalanak, Omniumen laguntzarekin ere bai, gure eskuk eta Federazio de Entitate Excursionistas de Kataluniak elkarlanean egin dute, zuk aipatu dezun bezala Igerretik eta Cap de Creuserako argi bide hori. Zergatik Pirineoetan? Nazioarteko komunitatearen arreta geureganatzeko, hain zuzen, herrion autodeterminazio eskubidearen alde. Eta mezua argia da, Pirineoetatik mundura, esate baterako Gresoleteko behatokitik mundura adirazi nahi dena ez da. Katalan eta Euskal Herritarrok libre eta buru jabe izan nahi dugula, gure etorkizuna erabaki nahi dugula, eta herritarron borondatea entzun eta errespeta dadin eskatu nahi dugula. Horretarako zuk aipatu bezala 300 tontorretatik gora argiztuko dira, eta ez da, lehen esan dugun bezala, ez da hontan geratzea helburu bakarra, baizik eta aurrera bidean ere nolabaiteko mugarria jarriko duen ekitaldia izatea. Hemen pantailan arantza beste tontor bat izan ere, zuzeneko emankizun honetan aukera izango dugu toki diferenteetan zuzeneko irudi horiek jasotzeko, eta han ikusten ditugu ez da arantzan abiatuta Urkidi mendira tontorrean hainbat eta hainbat lagun, ikurriñak, familiak ikus ditzakegu ere, lagun taldeak ez da nola ara gora igotzen ari diren apurka. Bai, aipagarria Maider lagun taldeena, ez da, izan ere gaurko eguna, ez da soilik aldarrikapen eguna izan, Jaizkibelen bertan, segituan ikusiko ditugu irudi horiek ere, baina festa giroa izan da nagusi, eta horixe da gaur oroar sumatu daiteken giroa. Ikusten ditugu pixkanaka mendi hori igotzen, ikurriñak hartuta, eta pixkanaka gailur hori ere argiztatzeko bidean. Ongi esan duzu, 300 gailurretik gora izango dira gaur argiztatuta ikustiko ditugunak, Igerretik hasi eta Cap de Creusera, baina kontrako bidean. Zergatik, Katalunia aldean lehenago ilunduko duelako hemen baino, beraz ikusiko ditugu pixkanaka hango irudiak ere. Eta ongi aipatu dugu lehen ere, orain mendietara, azken tontorretara igotzen hasiak direla, eta segituan joko dugula zuzeneko irudietara, baina arratsaldeko lehen ordutik ibili da jendea bertaratzen, bai Jaizkibelen, bai beste zenbait menditan, festa giroa nagusi izan dena, eta irudi horien bila joango gara, ikusteko zertan datzan gaurko eguna. Bai, esate baterako esan duzu arratsaldeko lehen ordu horietan jada giroa nabari zela, eta nik aipatu nahi dut, esate baterako lasarte nola jaiak diren, baina ikusi ditudan 50 lagun talde hori
arratsaldeko 5etarako edo ja bidean bazijoazela hor Bortzirien inguruetara, beraz, azkenen arratsalde osoa, ez bakarrik gaua, baizik eta arratsalde osoa hartu duen ekitaldia izan da, ez? Nik uste irudi batzuk jasoak badaudela arratsaldekoak, horiek ikustea ere interesgarria izango litzateke, ze gauekoa zirraragarria izango baldin bada ere, arratsaldekoa ere izan da, ez? Lagun guzti horiek elkartu, grin hori ekitaldiak egon dira batean eta bestean, Jaizkibelen ere esate baterako, Guadalupeko gune horretan, zeon jana eta edana eta festagiroa jada arratsaldetik, ez da, Menditontorrera ikusi hor belaguako irudi horiek esate baterako. Aipatu dugu Euskal Herriaren eta Kataluniaren arteko elkartasuna, elkarlana izatera igaro dela, eta hortxe ikusi ditugu herritarrak, ez? Ikurrak hartuta, ikurrinak hartuta soinean, Isabako irudiak ikusten ari gara, gure esku dagoela aldarrikatuz, eta bereziki ikusgarria bada festa giro hori, ez? Nola lotzen diren aldarrikapena alde batetik, baina indarra eta gozatzeko gogoa bestetik. Ana, ez dakite, badakizun, ikusten dituzun hor kamisetak soinean, ez? Kamiseta urdin batzuk nik uste testura ere badela mendi eta kirol testura, baina badaukate bereizgarri bat, nik gaur bertan jakin dudana, eta da, Menditontorrak argiztuko diren bezala, kamiseta bera ere gauean argia ematen duen horietakoa da, alegia fosforito, badakizu txikitan horre pegatina horiek nolabait ilunetan pizten ziren moduan, kamiseta horiek ere argi hori ematen dute. Ikusi ditugu lehen, beste zenbait herritar ere duela zenbait urteko kamiseta soinean zutenak, ez da? Beste laranja koloreko hori, izan daiteke pizarro polit bat, pizten den kamiseta eskuratu alizateko hori ere. Auritzeko irudiak ikusten ari gara, sekulako kuadrilla handiak elkartu dira batean eta bestean. Dugu horretan, bidea zabaltzeko sekulako. Dena honetan, herritarrok, herri askotatik ikusi ditugu autobusak iristen, batera eta bestera. Bada, ekimen honetan parte hartzeko, ez da nola nahiko zifra, ez da? Eta han leku batean eta bestean bozeramaileak ere, egongo dira ere alderdi politikoetako eta sindikatuetako ordezkariak ere, eta gure esku dagoko kideak ere, nolabait mezua helarazten, ez bakarrik 9 eta 4 izango den ekitaldi horretan, baizik eta beste toki batzuetan ere, ez hor irudietan orain dela minutu batzuk ikusi dugu, esate baterako Zelai Nikolas bera, abia puntuko pistoletazoa edo ematen, orain ikuste dugun jende kuadrilla guzti hori mendira abiatu aurretik. Aipatzekoa Jaizkibelen izango dela ekitaldi nagusi hori, eta Jaizkibel gailur berde deritzen horietakoa izan dela, alegia irisgarritasunarekiko edo saiakera batean nolabait mendi zailak edo igo ezin dituzten hoientzat gonbita ere bertan izan zedin, lanzaderak ikusi ditugu batean eta bestean, autobusean ere bertaratu al izateko. Hortxe urkidiko irudiak, behin da berriz aipatu dugu eta aipatuko dugu festa giroa dela ere nagusi, eguraldia lagun, hori bai, hondartzako planari uko eginda. Baina, arratsalde parterako, iluntze parterako, temperaturak eta nola jeitsi direnik horri irakurri, eta elkarrizketa bat Josu Etxaburu berak aipatzen zuela aste oso egon dela eguraldiari begira, eta ematen du, ondo aguantatu duela, eta eguraldia lagun izan degula, eta hain zuzen ere, Josu Etxaburuz ari garela, eta zuk Jaizkibel aipatu duzunez, arekin hitz egiten hasiko gara. Kaixo, arratsaldeon edo gabon, Josu, zer moduz? Zegiro Jaizkibelen? Arratsaldeon gabon, primeran gaude Jaizkibel aldetik. Zer nolakoa izan da horra heldu eta jendetza guzti hori ikustea, nola izan da lehen momentu hori? Izugarri polita izan da, eta ikustea batipat jendea nola etortzen aritu izan den, zer nolako jendetza batu denen ben, eta are izugarriagoa da pentsatzea,
hemen egiten ari garena Jaizkibelen beste 154 menditan egiten ari garela. Milaka eta milaka herritar gaur 154 mendi argiztatzen. Benetan, izugarri, ekimen hau bihotzean gordeko dugun ekimena da, eta benetan, zifretatik harago, bizipenetan oinarrituko dugun beste mugarri bat izango da gure irudia. Josu, zuk zeuk aipatu duzu, 154 tontor argiztuko direla Euskal Herrian, baina egia esan, azken egunetan, 154 horiek, baina 20 gutxiago ziren, beraz, 20 gehitu dira, zuk esan duzu ez da zifra kontua, baina horrek nolabait indar bat ematen du ez da? Indarra berez eta hasieratik zeukan, dauka eta izango du ekimen honek. Egia da, aurkezpena egin gendun egunean 115 mendi argiztatzea aurre ikusten gendula Euskal Herritarrok, eta ordundik eta gaur egunera 40 bat gehiago gehitu behar izan ditugu. Eta bide batez, nik esango nuke gainera, esker berezi bat luzatu behar zaiela, milaka herritar hoiek euren menditara joateko 300 kilometro inguru egin, eta mendigailurretan argiak hartu eta argiztatzen lagunduko dutenak erabakitzeko eskubidea. Nik uste beharrezkoa, merezia dala, aipamen hori egitea, eta horrekin batera baita ere, esango nukeena da, eta hemen ikustea baino besterik ez dago, zer nolako belaunaldi desberdinak elkartuko garen gailurretan. Horixe da. Adinean sartutakoak batzuk, eta beste batzuk ostera umeekin edo aurdun daudenak igoko dira. Gaur gure historiaren beste zati bat idazten hasiko gara. Horixe da izan ere gakoetako bat, minutu gutxi barru hasiko da ekitaldi nagusia, baina zuk zeuk zenion bezala, Josu, herritarrek hitza izatea, herritarren ekimenez egindako hau, herritarrongan dago fokua eta horregon behar da. Ez dakit aukerarik izan ote duzun, bertaran Jaizkibelera gerturatu den norbaitekin hitz egiteko, zer nolako sentsazioak, zer nolako emozioak bildu dituzun? Egia da, eguna joan da, egunak etorri, ibili izan garela esanez, herri gogoa piztuko zuen ekimena dala hau. Eta nik esango nuke lortu dela. Gaurko ekimena berezia da, mundiala da, eta berezia da gauza askogatik. Berezia da milaka euskal herritar, eta beste milaka katalan mendietan izango ditugulako, Europari mezu argi bat helarazten, autodeterminazio eskubide hori gauzatu egin nahi dugula eta oso determinatuta gaudela hori lortzeko, baina berezia da baita ere, gailurretan estelako bukatzen gaurko ekimenaren dimentsioa. Herrietan ere, hainbat herritan, inguru desberdinak argiztatuko dituzte. Eta Jaizkibelen eta hainbat mendi ingurutan sortuko den giroa, nik uste guzti horrek egiten duela gaurko ekimena, benetako jauzi kualitatibo bat izatea. Josu, zuk zeuk aipatu duzu orain Jaizkibelen zaudete, baina ez soilik Euskal Herritarrak, katalanak ere elkarlanean ari zarete, eta hori bada urrats bat aurrera egitea, ez? Orain arte elkarren lanei babesa adierazten aritu gara bai, baina urrats hau elkarrekin lan egitea izan da, beraz, hor bada beste mugarri batzuk aipatzen zenun herri gogoa piztekoa izango da gaurko ekitaldia, baina hor beste lan egiteko, elkarlanerako eta beste urrats kualitatibo bat emateko moduko gertakaria da gaurkoa. Bai, gure eskuk ekimen hau, ekimen honen dimentsioa, eremu askotatik begiratzen du. Eta bat bada Euskal Herritarrok eta herri gogo hori piztea eta gainera herri ibili izan garenean aipatu izan dugu mendiak argiztatzeko besteko helburua eta erronka zala beste hainbat herri piztea. Baina ez hori bakarrik, ze orain hitz egiten ari garena da Pirineoak argiztatzera joango bagina bakarrik batzuk edo bakarrik besteak, akaso lortuko genuke baina zailagoa litzateke.
baina bi herri onartean Pirineoak argistatzea lortuko dugu gaurko ilunabarro honetan. Bada jauzi kualitatibo bat, eta bada gainera guk duela hilabete batzuk, urtebete bat esango nukenik, esaten ari garena. Eta da, elkartasunetik, elkarlanera jauzi egin behar genuela. Eta orain arte, jakin badakigula, gure herri bakoitzak bere bidea eginez, zer lortzeko kapaz izan den. Baina oraindik ez dakiguna da, bi herriok elkar hartuta, zer egiteko gai garen. Datozen urteak, elkarlan hori indartzeko urteak izango dira. Eta erakusteko dagokionari, Europari, arazoa ez dagoela ez Euskal Herrian, ez Katalunian, arazoa gurean ez dagoela. Arazoa beste batzuk dutela. Demokraziaren zentzu sakonari helduta, erantzun demokratiko bat eman behar diotelako herri nahi, herri gogo eta herri izate nahi hori. Beraz, datozen urteak bai izango dirala, etxean eragile desberdinekin lanean jarraitzeko urteak, burujabetza klabeetan ari garen eragile onarteko sinergiak aurkitzekoa, baina baita be, gugandik kanpo, pixka bat begirada igoz, ez bakarrik katalanekin edo gallegoekin, eta bai ostera, Europako beste hainbat herriekin ere elkarlanean, iragartzen ari dalako erreferendumak batean eta bestean. Olatu hori ez da eztabaidatzen etorriko ote dan, edo ez dan etorriko. Kontua da noiz etorriko dan, eta kontua da Euskal Herritarrok non harrapatzea nahi dugun olatu horrek, gu ere olatu horretan igo eta benetan erabakitzeko eskubide hori gauzatu dezagun. Horixe, galdetu behar nizun, ez dakit akaso erantzun didazuia da, baina ez bakarrik katalanak eta Euskal Herritarrak, baizik eta Europari begira ari zeate, erreferendumak aipatu dituzu, beraz, ze garrantzia du beste herriekin ere nolabaiteko aliantza horiek egitea, eta ze garrantzia izango du, esate baterako Eskozian datorren urtean aurre ikusten denak. Gure ustez, aliantza horiek indartu beharreko aliantzak dira. Aliantza estrategikoak izango dira, burujabetza osoaren bide jorratze horretan. Beraz, egia da, Eskoziak oraintxe, Sturgeonen ahotik aipatutako horrek, 2023ko urrian, bigarren erreferendum bat iragartzearenak ere, auspotu duela, olatu aldi hori, baina jakitun gaude, Eskozia ez dela bakarra, beste hainbat herri ere badirala, gogo horrekin. Beraz, kontua izango da, elkarlanean aritzea, bai etxe barruan, bai ingurukoekin, eta baita be, Europako beste herrialde guzti horiekin. Azken batean, 21. mendeko Europa izango bada, horretan Euskaldunok eta Euskal Herriak ere bere lekua izan beharko du, eta hor, Euskal Herritar guztiok gaude deituta. Hausnarketa horretara, langintza horretara, konpromiso horretara, 21. mendeko Euskal Herria izango dalako Euskal Herritarrok nahi duguna. Josu, zu agurtu aurretik konta iguzu orain eta hemendik eta aurrera zein dan tokatzen den plana, hor gora ikusten dugu jendea, behatokian zaudete, okerrez baldin bagaude, eta berehala ekitaldi nagusia hasiko da, ez dakite zuek nola segituko duzu hori, Jaizkibelen puntua zein izango da, zein da asmoa ilundu bitarten? Ilundu bitarteko asmoa da aurrena gonbidatuei harrera egin, gonbidatuekin gozatu baita ere, itzazpertu egokiak bideratu eta gozatu edozein herritar gisa gaur hemen gertatuko dana. Jakin da gainera, gu bakarrik Jaizkibelekoaz gozatuko dugula, baina Euskal Herritarrok gozatu beharreko ekimena bada, jakin da 154 mendigailurretan milaka eta milaka Euskal Herritar daudela, hain zuzen ere, erabakitzeko eskubide horren aldarrikapena egiten eta Europari mezu argia bideratzen. Bagarela bi herri gogo, badugula
Europak gure berri jakin behar du, eta jakin behar du baita ere, gure herrigogo horri irtenbide demokratiko bat eman behar zaiola. Primeran, Josu, utziko zaitugu gozatzen Jaizkibelen egingo duzuen festa horretaz, eta berehala zuzenean goaz Gils de Zerdeñara, bertan hastear da, ikusten dugun modura, ekitaldi politiko nagusia. No que us hem fet esperar uns minuts, però coses del YouTube, de l'streaming, que aquest acte s'està emetent per tots aquells que estiguin a casa, per exemple, i que s'estiguin perdent aquest magnífic espectacle, aquesta postal autèntica del nostre Pirineu. La veritat és que molts de vosaltres segurament veu estar també, ara fa justament un any, davant del Pedraforca. Veu disfrutar amb aquella encesa de farells en el Pedraforca, però és que avui hem agafat un fragment important, perquè veiem a Moixeró, veiem la Tossa d'Alp. En aquests moments hi ha 300 cims amb gent que està amb farells com aquest, pujant-los per tal que en el moment en què es produeixi la foscor, Oiexek zuzenean Gils de Zerdeñatik jasotzen ari garen irudiak, ekitaldi ofizial horren hasiera, horren ondotik etorriko dira adierazpenak, bai ANS-ren partetik, bai gure eskuren partetik, eta baita Kataluniako Mendizale Elkarten Federaziotik ere. Bai, horre, aipatu ez, streamingez jarraitzen ari diren horientzako ere nolabait bederatziak eta laurdenetan hastekoa zen, apurba beranduxiago hasi da, minutu batzuk besterik ez, baina hor komentatzen ari zen aurkezlea, sekulako irudiak izango dituztela, izan ere iluntze parteran horre tontor guzti horiek pizterakoan, ni gogoan dute orain dela urte batzuk aiako harriak piztu zirenean, zen olako irudi ederra utzi zuten, gaur egun ere oraindik erabiltzen ari garena, haiek horko zea hortatik balkoi eder horretatik, Pirineoetako balkoi eder horretatik ere, ikusteko aukera izango dute halako irudi potente bat. S'ha fet llarg, s'ha fet bastant llarg aquest últim tram, però jo crec que finalment s'hi arriba, i si arribes i veus això, el cert és que dona gust. I per culpa de l'alcalde de Guils estem avui aquí perquè al principi vam donar-li voltes a quin era el lloc ideal per poder tenir una visió perifèrica al màxim de bonica possible. Alkateak ere parte hartuko duela, izan ere anazuke aipatu ez gure eskukoak, ANC-koak, baina jende pila bat izango da gaur hitzartzean holtza horretan, Josep Mendomir Gilseko alkatea, Marc Sellares Republikako artisten ordezkaria, Òmnium Kulturaleko Didac Amat, Mendizaleen Federazioko Jordi Merino, Amalur Alberez gure eskutik, Dolors Feliu Asamblea Nazional Katalanatik, eta txalapartariak bai hasieran eta bai bukaeran. Beraz, luze ezakit joko duen, baina seguru zirraragarri segituko duela. Zirraragarri segituko duen bezala, mendi ibibide guzti horrek ikusten dugu hemen lokal barruan sartuta gaude, horrenik ez dugu ikustenea ilunduta dagoen ala ez, baina apurka ikusi dezakegu monitore guzti hauetan nola ilunabar eder hori gertatzen ari den, eta eguna ilunduala argiak non nahi piztuko dira. Eta aurkezleak berak zioen alkateak, Gils de Zerdeñako alkateak bazuela errurik gaur hemen eta orain bista panoramiko oinez gozatzen egoterik ez, hortxeari gara ikusten Tossa d'Alpeko irudia, zuzenean irudi ederra, eta segituan ikusiko duguna, une batetik bestera, eguzkia sartzen denean, argiztatuta. Esaten ari baikara, 300 gailurretik gora izango direla gaur argiztatuak ikusten ditugunak, eta soilik, nolabait esatearren, hoietako 154 izango dira Euskal Herrian daudenak, gainerakoak Katalunian izango dira, eta San Martingo harria bertan esaten ari gara behin eta berriro 300 bat tontorri izango direla, eta horietako batzuk ez dugu ahaztu behar 3000koak izango direla, zuk aipatu dezulako batzuk berdeak, irisgarritasun aldetik errazagoa direnak, baina beste batzuk gorriak izango direla, nolabaiteko zailtasun teknikoa handiagoa dutenak. Hala ere gure eskutik
halako mezu bat, gure ez da 3.000koa, gu 8.000koaren bideragoaz, eta Josuk aipatzen zuen hori ez da, nola gaurkoa mugarri izan alden bai, baina hemendik eta aurrera jomuga dela hain zuzen ere herrien autodeterminazio eskubide hori errespetatu dadin lanean eta lanean segitzea. Eta gauza bat esango dizut, lanean eta lanean segitzeko bazkideak ez zaizkio gaizki etorriko gure eskuri. Ez, badiote gure eskun gaur egun 3.000 direla, baina baldakizue Omniumek, zenbat bazkide dauzka? Zenbat dauzka, nahi esan? 190.000, badu oraindik aldea 190.000ra heltzeko, bazkideak behar ditu gure eskuk. Aipagarria, gaurko ekimen honi begira ere ez direla norbanakoak izan bakarrik parte hartu dutenak, erakundeak ere izan direla, beraien ekarpena egin dutenak, besteak beste gaur argiztapenerako behar dituzten faro handi hoiek erosteko edo egon direla bai udalak, bai elkarteak, alegia ez soilik pertsonak, baizik eta erakundek ere parte hartu dutela, eta beraz badela gure eskuri nola lagundu, eta badela gure herriaren autodeterminazio eskubidean aurre egiteko laguntzeko forma bat baino gehiago. Zuk esan duzu horre farola handi horiek, ikusten duzu hor urkidin piztua dela da jarri dutela faro handi hori hor, bitu. Drona atzera joan da ere, oraindik argi izpi bat ikusi daiteke, hori gogoratu behar gara imposiblea dela sekulako argikate bat, baina ilusioa egiten du ez, eta zirrara pizten duela non nahi, antortxa, argiztapen antortxa horiek piztuta ikustea. Bai, da pentsatzea, Pirinioetan mendilerro guztian zehar badela halako marra bat, imaginarioa baldin bada ere, baina puntu argi, puntu zuri guzti horiek lotzen dituen marra bat Euskal Herritik Kataluniara arte iristen dena, ez da? Bai, zirraragarria da, eta ziur naiz, iluntzen den enean, eta argi horrek espazio handiagoa betetzen duen enean, are ikusgarriagoa izango dela irudi hori. Eta zirraragarria Jaizkibeleko irudiak ere, eta ikusi horre jasotzen ari geran Belaino eta Tontor eta Ilunabar hori Punta Malakara hortan ere, ederrak esan gabe doa. Aipatu dugu Jaizkibel, zergatik jotzen dugu Jaizkibelera, Donostiako, Pasaiko, Lezoko eta Hondarribiko herritarrei egokitu zaielako toki hori, baina hala ere eragile eta alderdietako ordezkariak bertan egon direlako, eta baita beste herri batzuetako jende bat ere bai ez, izan ere modu asko zeuden ekitaldian parte hartzeko, eta besteak beste lantzaderak jarrita zeuden Guadalupetik eta Jaizkibeleko behatoki horretara igotzeko, nola baitalik eta jende gehienak parte hartzeko. Eta etxetik ere errepikatuko dugu nolabait parte hartzeko bidea badela sare sozialen bidez, ondorengo traolak erabilita, Pirinioetako bidea, Via Pirenaika edo Lights for Freedom sare sozialetan topatuko dituzue, bai mendietan bertan, gailurretan bertan dauden parte hartzaileen irudiak ikusgarriak denak, eta etxetik ere parte hartzeko modukoa. Aipagarria, lehen Josuk zioen hildotik, nazioartera begira jarrita gaudela, eta hortik ere Lights for Freedom traola hori, Europan ikus dezatela badela lerro bat Euskal Herria eta Katalunia lotzen dituena, hortxe ingelesez ere traola hori, Pirinioetako bidea eta Via Pirenaikarekin batera. Behin eta berriro errepikatzen ari gara, modu asko daudela ekitaldi honetan parte hartzeko, baina mendietako gailurretara igotzera dela horietako bat, nik aitortuko dizut, Ana, enaiz hemengo mendizaleena, baina egia esango dizut, Twitterreko irudiak ikusita, inbidia puntu bat piztu zait egia esan, Ilunabar horiek, kuadrilla giro hori, ez dakit, nolabait herri gogo hori berpiztekoa, ez? Egin dira hainbat eta hainbat mobilizazio gure esku sortu zenetik, 2003tik, gero aletuko izkizut, nahi baldin badezu, ze gizakatea baino gehiago izan da, beraz horiek aletuko izkizut gero, baina hau izan daiteke Josuk zioen bezala berriz ere herri gogo hori edo pizgarri hori Bona nit, jo no soc tan valent com en Marc, unea. Hor ikusten dugu pantalla txikian
disculpeu-me jada d'avançar. Òmnium Kulturaleko kidea hitza hartzera doala. Eta pantaila handian saioa eta atentzioa ematen duena, ala bai niri behintzat kontrapuntua, ez? Ze irudiari garen ikusten jaizkibelen jendez betea dagoen mendia festa giroan eta nola badirudien horrek unibertso oso bat eta ze soil eta ze txiki ikusten diren saioako mendigailurrera joatera baki duten hoiek hortxe txiki badiogu, ez, argi puntuak sortuko direla gaurkoan, eta horixe ikusten genuena, ez? Zuzenean goaz berriro ere Kataluniako ekitaldi politikora, Gilde Zerdeinara. Irak amat Òmnium Kulturalekoa bertan. Des d'aquest escenari estan, no? I aprofitant en nom dels 190.000 socis i sòcies d'Òmnium Cultural, sí que us volíem donar les gràcies als companys, als voluntaris que estan pujant, no? Avui a tots aquests més de 300 cims, però també als companys i les companyes de l'Assemblea, us demanem un fort aplaudiment, no?, per tota la feina que han fet, als companys de Gures Curago, als companys de la Federació Excursionista de Catalunya, que són una verdadera estructura d'estat, als companys d'Artistes per la República, també a l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, que està fent avui aquest tipus d'accions, no?, que està donant suport, i per descomptat, com no, a la Fundació Reixida. Però més enllà dels agraïments, bueno, i a l'alcalde, alcalde, jo crec que vostè pensava en nosaltres el dia de Sant Joan, quan pujàvem cap aquí, molts ens hem recordat de vostè, i pensarem durant un temps, però amb aquestes vistes tan boniques. Ara. En tot cas, com us deia, no, per Òmnium Cultural, la solidaritat és la tendresa dels pobles, és l'única eina, i ho és sobretot perquè venim de lluny. No? I si mirem una mica enrere, no? Si mirem una mica cap a aquests Pirineus, ens adonem que la solidaritat entre la societat civil basca, amb Gurescu al capdavant, i la societat civil catalana ve de molt lluny. No? En Marc abans ens parlava de l'any 33, al cap d'uns anys, 6 anys més tard, l'Endacari Aguirre i el president Companys, malauradament, van tenir que emprendre el camí cap a l'exili d'aquestes muntanyes, que alguns voldrien que fos frontera, malgrat entre Catalunya al sud i la Catalunya del nord no ho són, però als anys 70, amb el procés de Burgos, no? Tots els comitès de solidaritat contra el procés de Burgos que es van organitzar arreu dels països catalans, l'1 d'octubre, els milers de ciutadans del País Basc o d'arreu d'Euskal Herria que van venir a defensar les urnes, i com no, jo també vull dir-ho des d'aquí, no? I tot l'agraïment, us ho hem dit moltes vegades en privat, nos lo hemos dicho muchas veces en privado, però també volem fer públic des d'Òmnium Cultural durant aquests últims 5 anys, no? En els moments fràgils en què el nostre antic president i estimadíssim Jordi Cuixart va estar a la presó, cada cop que vam anar a Euskal Herria, a la societat civil basca i amb Gurescu al capdavant, no només ens van donar tot el suport, sinó que ens van obrir les portes de casa seva, van organitzar actes de suport, van fer tot el que va caler, van recollir signatures per l'amnistia. Per tant, des d'aquí, Esquerrik Asko, moltes gràcies i un aplaudiment per tota aquesta gent, no?, que més enllà de les nostres fronteres ha defensat el dret a l'autodeterminació com ningú. I per no allargar-me molt, perquè també els companys han de llegir, si no se'ls hi farà fosc, som aquí per reivindicar, no?, aquesta solidaritat entre pobles, però no només mirant cap enrere, sinó sobretot mirant cap endavant, que és segurament el que li falta al poble de Catalunya i al conjunt dels països catalans. I aquí és on estem convençuts que el d'avui és el primer pas, no? És el primer pas d'un conjunt d'aliances, un conjunt de camins per fer de forma conjunta en la defensa del dret a l'autodeterminació dels nostres pobles, a la defensa de la plena independència política dels nostres pobles, i aquí només podem dir, no?, reiterar un cop més el nostre compromís i a seguir treballar de forma conjunta. Per tant, llum, definitivament, no? Avui la veurem lluny per la independència del nostre país, lluny per l'autodeterminació i lluny per aquesta solidaritat, per aquesta tendresa entre els pobles. Visca Catalunya, Gora Euskal Herria eskatuta, visca Catalunya lliure. Gràcies al Dídac també. M'agradaria que... Sí, sense por, vinga, va. Independència. Vinga. El president de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya sap que té entre les mans una de les federacions amb més llicències que hi ha a l'estat espanyol, i a Catalunya és una part entzun molt ditugu important. independentziaren aldeko aldarriak, izan ere, horixe izan da Omniumetik bidalitako mezuetako bat, ez da, autodeterminazio eskubidea aldarrikatzea mugetatik aratago, eta ze muga ederragoa Pirinioak baino, muga naturala behintzat, bi herri hauen arteko elkartasuna
irudikatzeko eta hain zuzen bi herri hauen autodeterminazio eskubidea aldarrikatzeko, ez? Gogoratu du hala ere Kataluniak bere autodeterminazio eskubidea aldarrikatu duenetan Euskal Herria ere ondoan izan duela eta tira hortxe. Bai, berriz ere aipatu dugun salto edo jauzi kualitatibo hori, nolabait elkartasunetik elkarlanerakoa, ez da, orain arte elkartasunez lotu bagara ere, orain elkarlanera jauzi hori egitea, eta hori da hain zuzen ere, Gils de Cerdeñan elkartzearen arrazoietako bat, ez da, entzutea bai omniumekoak, bai gure eskukoak, bai asambleakoak guztiak, mezu bateratu bat, ematen guztiok, herritar guztiak ere, mezu bateratu baten alde mendietara igotzen, ikusten dugu menditontor horietara nola iristen ari diren apurka herritarrak. Eta entzun esan duzu, entzun, gutxitan entzungo da gau iluntzeko 9:30 hainbeste jende gailur guzti hauetan, ez da? Zirraragarria benetan ikusten ari gara nola pixkanaka ari den eguzkia sartzen, nola pixkanaka indarra handiagoa hartzen duen argi horrek eta nola jendea bertan dagoen oraindik ere gogotsu, ez da? Jaizkibelgo irudiak oraintxe bertan ikusten ari garenak, zain, hori ere izan da, arratsaldean zehar jaso dugun mezu bat, jendea zain, argizpi hori noiz handituko, hortxe ikusten dugu, txiki ikusten dugu, eta pozik, eta dantzan, zain. Jendea saltoka ikusi, linterna batzuk nik lehen Twitterren ikusi diot bati, mendira igotzeko geratzen zaidan azkeneko egin beharra edo da linternari pilak jartzea, ikusten ditugu hor frontalarekin guztiak, fresko ere egiten du, Hortzaizuko irudiak horiek, bai, horiek berokia jantzita soinean, Jaizkibelen beste giro baten zebiltzan, ez da? Beste aldarte bat, bai. Aipatu behar nizun, Ana, horietako batzuk gorriak berdeak direla, gailur berdeak direla, ez dutela aparteko zailtasunik antza eta jende gehienarentzat irisgarriak direla, esate baterako, Lasartekoak Unanuara joan dira, eta han joan da Northern Walking taldea ere ara junda, eta adin bateko Andreak, eta familiak ere bai, eta nola baiteko lagun giro horretan lasai, eta gero bestetik baditugu gailur gorriak, horietako gehienak erdialdeko Pirineoetan daude, naiz eta Euskal Herrian badauden horietako batzuk. Horietan mendizale trebatuentzat egongo da bidea egokituta, eta noski aforo txikiagoa izango dute. Horregatik agian ikusten dugun jende diferentzia hori, ez da, akaso Jaizkibelen jende pila bat ikusi dezakegu, eta Gresoleten agian gutxiago. Baina helburua esan dugun bezala ez da menditontor guztiak bete-beteta egotea, baizik eta toki horietan une berean sensazio hori partekatzea eta gailur horiek nolabait konkistatu direla edo irudikatzea. Eta gailur hori ez denez iritsi behar dugun bakarra, baizik eta aurrerago iritsi behar garenez, izan dadila hau mendilasterketa bat baino gehiago herri ekimenez antolatutako mobilizazio bat. Aipagarria gainera, lehen ere komentatu dugu, hasiera batean 120 gailur izango zirela Euskal Herrian gaur argiztatuko zirenak, baina gero joan direla taldeak eskatuz eta hala iritsi garela 154 izatera, gailur gorriak gehitu diren azken horiek, beraz, badela hor indar bat berezia Arlazetik zuzenean irudi hori, hortxe ikusten dugu argia piztuta horrere, ikusgarria, mendia soila eta talde txikitxo batek. Lehen aipatu duan agu bezala pantalla baten atzean ikusten ari den horrentzako ere iruditzen zait emozionantea dela. Naiz eta hori, toki batzuetan jende gehiago egon eta beste batzuetan gutxiago, baina argi horiek ikustea eta zuzenean ari garela pentsatzea, nolabait ematen dio balio erantzi hori. Beti ere, begia jarrita Gils de Cerdeñako ekitaldi nagusian. Aipatu dugunez asko dira parte hartuko duten hizlariak, eta beraz, orain izan da Jordi Merino mendizale elkarteko kidea hizketan,
Eta hurrengoa da Amalur Alvarez gure eskukoa izango da, ari ere entzun beharko dizkiogu hitzak, ez da, Ana? Bai, segituan egingo dugu bat berriro ere ekitaldi politiko horrekin. Aipatzen ari gara, baina eta berriz zuzeneko irudiak direla eskaintzen ari garen hoiek, eta zuzeneko irudiak direnez, bagoaz ikusten nola pixkanaka badoan iluntzen, bagoaz ikusten nola jendea eserita dagoen, momentu horren zain, ez? Guari gara ikusten pixkanaka badoazela pizten argi hoiek, baina egongo da momentu bat non 300 gailur hoiek guztiak egongo diren argiztatuak banan talde txiki hoien eskutik, eta horixe izango da gaur benetan momenturik hunkigarriena, ez da? Ze polita litzateken, egia da, unekoa bizi behar dugu, Ana, baina ze polita litzateken ere hau guztia jaso, eta irudi hauek etorkizunean ikustea, eta esatea ni bertan egon nintzen, ez? Niri adibidez gizakatean hori gertatzen zait, 2014koan, baina da 8 urte pasatu dira, eta oraindik badakit nun nengoen eta nola joan zen egun hori, eta nola joan ginen kuadrilan, eta beraz, horren oroitzapena edukitzea, nik uste oso polita izango dela. Izan ere, irudiak behintzat harrigarriak dira. Eta ez soilik irudiak, ez? Josuri entzun diogu, mugarri bat izan dela gaurkoa, mugarri bat dela, lehen aldiz elkarlan hori ikusi dugulako bi herrien artean, ez da? Mugarri horren parte izatea, hori ere hortxe geldituko da, ez? Eta zuri ere Maider hemendik 8 urtera ere alaxe gogoratuko dugu. Ziur, baietz naiz eta Ana, zuk eta biok esango dugun guk nolabait parte hartu genuela. Nik ez dakit gero jakin nahiko nuke, norbaitek entzuten gaituen eta Twitterren edo horrela, edo jakinarazten digun bestela, norbaitek entzuten gaituen, baina hori gumendian egon ezarren nolabait parte hartzen ari garela, eta hortaz ere gogoratuko gara. batetik, ekitaldiko txalapartariak bestetik, argizpiak, nola ikusten diren, San Martingo herritik argizpi hori, zirrara sortzen du, ez? Bazenion Maider, gu ere nolabait bagarela honen parte bainoski gu, eta etxetik ala beste dozein lekutatik gaur gailurroietara joaterik izan ez duten guzti horiek, eta hau zuzenean jarraitzen ari direnak. Eta esango nuke gainera ez soilik gailur baten parte, bat baino gehiago zuzenean ikusten ari garelako eta nolabait ekimen honen parte ere bagarelako gainontzeko guztiok, ezta?
Bai, eta entzuten ari zaretenez batzuk, etxetik, oroitzapen hori baduzuela parte hartzeko modua, hashtag hoien bidez, Lights for Freedom, Via Pirenaika eta Pirineoen bidea, Pirinioetako bidea. Eta bidalizki guzue hori komentarioak, eta bidali bestela etxetik ari zaretenok ere bai, bidali argazkiak jarri, beste erabatzuk badaudelako parte hartzeko, eta guk gustoz jasoko ditugulako, eta zuek ere izan alko zaretelako nolabait guzti honen parte. Eta traola hoietan topatu ditzakezuela gainera, gailurretan dauden hoiek igotzen dituzten argazki eta gainerakoak benetan emankizun honetan agertzen direnaz gain bertatik bertara bizi duten horien sentsazioak eta bizipenak ikustea benetan polita dela, badiogu Pirineotako bidea, Via Pirenaika eta Lights for Freedom. Jaizkibelgo irudiak ikusten ari gara, trampa egin digute. Guk esan dugu argi bat piztuko zela gailur bakoitzean, eta hemen Jaizkibelen sekulako linterna pila piztuta dauzkate, eta bide bat osatu dute, zuk lehen aipatu duzun Aiako Harrian ikusi genuen haren antza handiagoa hartzen duena, ezta? Bai, eta minutuek aurrera eginela, geroz eta ilunagoa dago, eta beraz, argi horiek geroz eta argitsuagoak izango dira. Jaizkibelen aipatu dugu toki diferentetako jendea dagoela, eta hainbat tontorretan, herri diferentetatik ere bai, baina jo dezagun zuzenean Amalur Albarezen hitzartze horretara. Asamblea, con la gente de la FEC, con Omnium, con los artistas de la República y con todas las personas aquí reunidas hoy y las que nos están siguiendo también por internet. Hoy estamos viviendo un día muy especial, un día emocionante, lleno de magia que guardaremos en nuestra memoria. Esta combinación de reivindicaciones de naturaleza, de montaña, de noche y luz tiene una fuerza increíble. Y está siendo posible gracias a la participación de miles de personas comprometidas con el futuro de nuestros países. Y por supuesto, gracias a las innumerables personas implicadas en la organización. Eskerrik asko guztioi bihotzez. Moltes gracias. Beste behin euskaldunak eta katalanak jendearen ahalmena erakusten ari gara. Pirineotako gailurretan dagoen argi bakoitza gure herrien burujabetza eta askatasunaren bidea argiztatzen duen izar bat da. Ekintza ikusgarri honek, Pirineotako bide eder honek, ederki erakusten du zein handia den herrien arteko lankidetzak eraikitzeko duen gaitasun hori. Euskal Herriko eta Kataluniako indarrak bilduta, Pirineo osoa argiztatzeko gai izan gara gaur. Eta elkarlanean eta indarrak batzen jarraitzen badugu gure helburuetan aurrera egiteko gai izango gara. Aurrera begira, ekimen bateratu berrien aldeko apustua egiten dugu guk, ez bakarriko Euskal Herriaren eta Kataluniaren artean, baita aske eta burujabe izateko borrokan ari diren Europan eta munduko gainontzeko herri guztien artean. Esta acción tan espectacular, esta Vía Pirenaica, es la demostración de lo que la cooperación entre pueblos es capaz de construir. Sumando fuerzas vascas y catalanas, hemos sido capaces de hoy iluminar todo el Pirineo. Y si seguimos cooperando y sumando fuerzas, seremos capaces de avanzar en nuestros objetivos comunes. Apostamos por ello nosotros de cara al futuro. Apostamos por nuevas iniciativas conjuntas, no solo entre entidades vascas y catalanas, sino también junto con organizaciones de otros pueblos de Europa y del mundo que luchan por ser libres y soberanos. Hoy hemos llevado la reivindicación a favor del derecho a autodeterminación a más de 300 cumbres de todo el Pirineo. Ejercer el derecho a autodeterminación es una cuestión de democracia. Cuando hay un pueblo que desea ser dueño de su destino, cuando hay una mayoría social que quiere decidir su estatus político, que quiere conformar un Estado independiente, la mejor opción, la más democrática, la que preserva mejor los derechos de la ciudadanía, es ejercer el derecho de autodeterminación. Erabakitzeko eskubidea, 21. mendeko demokraziaren giltza da. Herriek beren etorkizuna erabakitzeko duten eskubidea errespetatu gabe ezin da hitz egin inolaz ere benetako demokrazia batez.
La causa de la autodeterminación de los pueblos es la gran lucha democratizadora del siglo XXI, la que escucha a la gente, la que da el poder de la decisión a la gente y lo hace encima en condiciones de igualdad. Autodeterminazio eskubidearekin batera, Pirinioetako bideak mugen ikuspegi demokratikoa ere aldarrikatzen du. Mugak demokratikoki erabaki behar dira, botoen bidez eta inolaz ere inposizioa, indarkeria edota gerraren bidez. La acción de la Vía Pirenaica reivindica también una visión democrática de las fronteras. Reclamamos que las fronteras se decidan democráticamente, con votos, y nunca con imposiciones, con violencia, con guerras o con más sufrimiento. Además, queremos dejar claro que para Euskal Herria y Cataluña el Pirineo nunca representa una frontera, sino un punto de encuentro para las vascas y vascos y catalanas y catalanes de ambos lados de la cordillera. Mobilizazio eder eta zoragarri honen bidez, nazioarteko komunitateari eta haren instituzioei, eta bereziki Europako instituzioei, Europako eremuari, mezu argi bat helarazi nahi diogu. Gure herriarentzat errespetua eskatzen dugu. Gure hizkuntza eta kulturarentzat begirunea exigitzen dugu. Gure herritar guztien eskubide zibil eta politikoak errespetatzea eskatzen dugu. Gure herrien borondate demokratikoa errespetatzea exigitzen dugu. Con esta gran y maravillosa movilización, nos dirigimos hoy a la comunidad internacional y a sus instituciones, y en especial a las instituciones y al marco europeo, con un mensaje claro. Exigimos respeto para nuestros pueblos. We demand respect for our languages and our cultures. We demand respect for the civil and political rights of each and every one of our citizens. We demand respect for the democratic will of our peoples. Ese respeto que exigimos hoy es el camino para garantizar la democracia, la libertad y los derechos fundamentales. Hay que poner fin a la represión, a la humillación y al espionaje. It's time to acknowledge our people's decisions. Decidir el futuro de un pueblo es ejercer la democracia y la libertad, tanto en Escocia, en Euskal Herria, aquí en Cataluña, en Irlanda o en cualquier otro pueblo del mundo. Gau magiko honetan, ehunda gailurretara igo gara. Lorpen izugarria izan da, baino ez gara helmugara iritsi, bideak aurrera jarraitzen du. Gure herriarentzat etorkizun aske eta burujabe bat lortu arte ez dugu atsedenik hartuko. Gogoko helburuan aldaparik ez da. Etorkizuna gurea da eta geureganatuko dugu. El futuro nos pertenece y no vamos a dejar que nos lo arrebaten. No descansaremos hasta conseguir un futuro libre y soberano para nuestros pueblos. Mila esker guztioi, moltes gràcies, sempre endavant. Moltes gràcies, presidenta de Guresco, Amalur Álvarez. Tancarà l'acte la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Entzun berri dugu Amalur Álvarez, gure eskuko bozeramailea hitz hartzen ekitaldi nagusi horretan. Entzun diogu autodeterminazio eskubidea mugetatik haratago aldarrikatzen beste behin ere. Eta nabarmendu du gainera, bi herri hauentzat Pirineoak ez direla sekula muga izan, elkargune baizik, eta 21. mendean demokraziarik baldin bada, hori mugak modu demokratikoan erabakitzen dituzten herrien eskutik izango dela. Eta ekitaldia amaitzeko Dolors Feliu, Asamblea Nazional Katalanako presidentea hizketan, bere azken hitza jasoko ditugu eta komentatuko dugu biek eman dutena, biek esandakoak eman duena, ez da dena? Bai, segituan jarraituko dugu zuzeneko emankizunean ekitaldi nagusi horretara goaz. És una tasca que, com dèiem, en el que hi han contribuït tant els companys de Guresco com que han volgut fer amb aquesta línia de llum del Pirineu, una línia que és ara una línia de germanor, on abans, com es deia, van ser en temps passats una línia de fugida dolorosa dels presidents Aguirre, de l'Endacari Aguirre i el president Companys, i ara és una línia on la història també compta, però ara compta amb resistència i amb fortalesa per la llibertat.
També hem de felicitar molt a la Federació d'Entitats Esportistes de Catalunya, Excursionistes de Catalunya, que amb el seu coneixement de totes les cimeres i totes les muntanyes i amb la seva bona gestió i de la cultura de l'excursionisme de Catalunya doncs, ha fet possible tota la gestió d'aquesta via que realment ha estat espectacular. Una gran tasca que s'ha fet i una tasca realment impressionant. També, evidentment, en els artistes de la República, que sense ells, sense el seu capteniment, sense la seva decisió i la seva implicació en aquest projecte, avui no seríem aquí, sense la seva insistència. Gràcies per haver fet aquesta línia d'acció artística i política tan rellevant. Guk ulertzen dugun Gràcies també Catalana a Òmnium Purragatik Cultural eskerrak per ematen ser ari da sempre. ekitaldi honetan parte hartu duten guztiei, esan dugun bezala elkarlana izan delako, ez elkartasuna soilik elkarlana eta hainbat erakundek parte hartu dute. Errepikatuko ditugu, aztura gera ez dadin, batetik Errepublikako artistas de la República, bestetik Omnium Kulturalekoak, bestetik Mendi Federazioko kideak, gure eskukoak, Asamblea Nazional Katalanakoak, eta herrietatik hainbat talde, anazuk aipatu duzu bezala, eragile, hau babesten zehazki ANC, Federación de Entidades Excursionistas de Cataluña eta gure esku dira antolatzaileak eta Omnium Cultural eta Errepublikako artistak laguntzaileak. Aipatzen zuen bezala Dolorsek epe luzerako elkarlan baten abia puntu izan daiteke, aipatu dezta, sortu den elkartasun honek iraun dezala ekitaldi hontatik harago ere. Eta ez da Dolors bakarrik izan, gainerako ere entzun diogu, 21. mendea zari garela, etorkizuna zari garela, hemendik 2, 3, 10 eta 30 urte barru non egongo garen hori dela kontua, baina ezin aipatu gabe utzi iraganari ere keinua egin diotela, ezta? Jose Antonio Agirre eta Luis Konpantx lehendakariek elkarrekin egin zutela erbestera bidai hori, Pirinioak zeharkatu zen justu eta horri ere keinua egin diote. Mezua argi zegoela orduan, badira urte batzuk, bi herriek eskutik egin behar dutela bide hori, eta iraganetik baldin bada ere, etorkizunera bide horretatik helduko garela. Aipatu dugu zirraragarria izan behar duela orain menditontorretan egoteak, baina egia esan orain ekitaldi horretan, Gils de Zerdainan egiten ari den ekitaldi horretan egoteak ere, zirraragarria izan behar du, ze ikusi dugu, anazuk esan duzu, Katalunian lehenago ilunduko du, eta egia da Euskal Herriko toki batzuetan oraindik ez dela erabat ilundu, baina ikusi hor fondo hori erabat belztu dela jada hasi garenetik. Bai, ekitaldi hasi denean esan dugu, bista panoramikoengatik egin dutela hor. Ez ere zean gelditu zaie. Ez da ikusten, eta ordu bete pasatxo daia da, hasi garenetik, eta panoramika ezakit, baina panorama aldatu da. Ze festa giroa nagusi zen, eta orain ikusten ari dira nola gizakateak aipatu ditugu, 2014ko gizakate hori abia puntu, eta orain menditontorretan ere alden tokietan, noski, tontorrak albidetzen duen toki horietan ere, saioan esate baterako ikusten ari garen bezala, gizakate itxurako lerro horiek, argi lerro horiek egiten ari dira. També és una reivindicació que no estem sols, que fan d'altres pobles, s'ha parlat aquí també d'Escòcia, però estem nosaltres aquí també lluitant junts, en aquest cas el País Basc i nosaltres. Volia dir que Catalunya amb Euskal Herria aspiren a aquesta sobirania, a la sobirania plena, en el cas de Catalunya a la independència, clarament, i és així on volem aconseguir-la, amb la pau i amb la llibertat. The Pyrenean Way is a protest for demanding the repression stop and the use of autodetermination for freedom of the people. Catalunya i Euskal Herria estan junts en aquesta reivindicació i les fronteres imposades cauran front a aquesta pau i aquesta llum que ara estem començant, però que evidentment ens fa ocupar no només els carrers, sinó també les cimeres, no només les cimeres, sinó també els carrers.
Aquesta repressió incessant no fa que nosaltres ens tirem enrere, tot el contrari. La repressió ens anima a seguir i ens anima a lluitar per la nostra llibertat amb totes les fórmules, i amb aquesta més que mai. Els 300 cims il·luminats que portin llum a les nostres vides, que portin llum a les nostres fronteres, pau pel món i pau per la llibertat dels pobles. I sense més, que s'encenguin els farells, ara ja, i que s'encengui aquesta via de germanor dels pobles per un futur de pau i llibertat entre tots nosaltres i per Catalunya i pel País Basc, la independència. Visca Catalunya! Gora Euskal Herria! Herrien autodeterminazio eskubidea, independentzia Doncs aldarrikatu zamaitu du hitzartze autogobernu- hori, eta bakea, herrientzako bakea hori ere aldarrikatuz. Aipagarria, bai Amalurrek, bai Dolorsek berak, ingelesez egindako hitzak nazioartera begira gaudelako, Maider. Bai, hala da, esan du, argi hauek argitu dezatela, ez bakarri gaurkoa, baizik eta datorren hori ez da. Eta nik uste dut biek ala biek ingelesez eginda, eta Lights for Freedom erabiltzen den traola horrekin ere, nolabait nazioartera ere argitasunez heldu nahi dela mezua herrien autodeterminazioarena, eta aipatu du ez, subiranotasun totalarena aipatzen zuen Dolorsek, eta hori da, oraintxe bertan gaur menditik jaitsi eta bihartik aurrera edo jada hor menditontorretik hasita jomugan dagoena, eta jomugan dagoenez Europari begiratza ere soberan ez dago ere aipatzea Eskoziako erreferendumarena. Izan ere, datorren urrirako Nikola Sturgeon... Datorren urteko hori da, 2023ko, ja, bakizu, argiak ikusitut eta emozionatu naiz eta aurreratu naiz urte bete, baina ez. Datorren urteko urrirako da iragarrita du Eskozian erreferenduma. Bai, eta beste horren beste egin behar dela hemen, behin eta berriz aldarrikatzen ari gara gaurko egunean, entzun diogu Dolorsi lehen ere, errepresioak ez duela lortuko aldarrikapen hori bertan bera ustea, baizik eta indarrak areagotu besterik ez duela egingo, herrien autodeterminazio eskubidea aldarrikatze aldera, eta independentzia aipatu du, bai Euskal Herriaren, bai Kataluniaren kasuan, Amalur Albarezi ere entzun diogu, nola ez den egungo ez herri librerik, ez demokratikorik 21. mendean, herritarrei galdetuz ez baldin bada. Zuk aipatu dezuana indarra, eta egia esatean nahi baldin baduzu, jende pila bat ari zaigu idazten Twitterretik esanez nolabait konpainia ematen ari garela gu ere, indarra eskaintzen ari garela, baina sare sozialetan bakarrik ez gaudenez, baizik eta zuzeneko konexioak egiten ari garenez etengabean, galegoak ere baditugu gure artean konexioa egin bagenezake, jarriko gara haiekin ere hizketan. Kaixo, Gabón. Hola, buenas noches. Hola, ¿qué tal? ¿Nos escuchas, verdad? Buenas noches. Sí, os escucho, sí, perfectamente. Bueno, ¿cómo ha sido participar en esta dinámica viniendo desde Galicia? Estamos diciendo que desde Euskal Herria se han hecho 300 kilómetros para algunas cimas, pero vosotras pues habéis hecho más, ¿no? Sí, nosotras nos hemos hecho más. Desde Vía Galega estamos muy agradecidos de la invitación por parte de las organizaciones que organizan esta gran fiesta, ¿no?, de los pueblos. Un ejemplo de que nuestros países reclaman soberanía, derecho a decidir, derecho a votar y libertad para decidir vivir con plenos derechos en nuestros territorios, donde podamos decidir sobre nuestros bienes de producción y sobre nuestras propias leyes. Estamos comentando que
bueno, que se ha creado, no sé si se ha creado más o se ha unido aún más los pueblos catalanes y los pueblos vascos, pero bueno, ahí estáis las de la Vía Galega también, ¿no? Como para aportar, pues bueno, desde vuestra tierra también nuevas perspectivas. Claro, por supuesto, porque solo con la colaboración de nuestros pueblos podremos romper la cárcel del régimen del 78, ¿no? Esta opresión que sufren Euskal Herria, Cataluña, Galiza, totalmente injusta, impuesta por un Estado antidemocrático como es el Estado español, ¿no? Entonces yo creo que este tipo de iniciativas es el camino para que nuestros pueblos puedan llegar a los objetivos de la autodeterminación. Tenemos como referente en Euskal Herria a Gure Esku, también tenemos en Cataluña como referente a Omnium y a ANC, y también tenemos en Galicia pues a la Vía Galega. ¿Nos podrías, ya que estamos aquí en este ambiente, pues cuéntanos más? Vamos a aprovechar para que nos cuentes, bueno, cómo va el trabajo que está realizando la Vía Galega. Por supuesto, pues mira, en Vía Gallega llevamos unos 8 meses haciendo una campaña importante por toda Galiza de divulgación del derecho a decidir de nuestras selecciones deportivas en todas sus modalidades para poder competir a nivel internacional. Esta campaña, que ha tenido un gran suceso en nuestra sociedad, ahora estamos recogiendo firmas para llevar esta iniciativa al Parlamento gallego. Hemos realizado 3 exposiciones, una de ellas que está en la provincia de Lugo, una exposición exterior con 20 paneles, otra exposición que ha estado en la provincia de Coruña, de Pontevedra y de Lugo. Hemos tenido hace unos meses una movilización en abril por el derecho a decidir de Galiza, por la autodeterminación de nuestro pueblo, y desde Vía Galega, que es una plataforma que aglutina a más de 60 entidades sociales, fundaciones, asociaciones vecinales del ámbito de la naturaleza. Es lo que conformamos, ¿no?, el englomerado de Vía Galega, y en la que además de estas entidades contamos con el apoyo y la adhesión de más de 5.000 personas. Nosotras estamos trabajando para que en Galiza, desde el ámbito social que representa Vía Galega, seguir construyendo y seguir empujando por el derecho a decidir de nuestro pueblo, para que esto llegue a todos los ámbitos, ¿no? En el ámbito político, a los partidos que le corresponde, en el ámbito sindical, a la Confederación Intersindical Galega, y desde el ámbito social, el ámbito de la lengua, el ámbito del deporte, pues bueno, hacer un trabajo conjunto por nuestro derecho a decidir en Galiza. Sí, justamente tú comentabas el tema del deporte, el tema de un pueblo, una selección, ¿no?, esa campaña. Pero vemos que tenéis más, no emigramos, sino que nos expulsan, Galicia Nación, un pueblo con derechos. De hecho, bueno, tenéis escrito también la Carta de Derechos del pueblo gallego. Sí, efectivamente. Hemos realizado desde nuestros inicios, nuestra entidad tiene 5 años desde su fundación. Una de las primeras campañas fue la campaña de la emigración. En Galiza se da la casualidad, por nuestras circunstancias de nuestra industria, bueno, pues que está en fase de expolio, con un rural que está siendo desmantelado por parte de las políticas del Partido Popular y la inacción también del Estado español, igual que pasa en el sector agrario, igual que pasa con el sector industrial naval o la automoción. A día de hoy en Galiza, por ejemplo, cada día emigran 70 jóvenes fuera de nuestra frontera. En los últimos años más de 300.000 personas han emigrado, y nosotros entendemos que solo con el derecho a decidir, sobre nuestros recursos, nuestra capacidad de poder tener una tarifa eléctrica galega, porque, por ejemplo, Galiza es un país que exporta energía al resto del Estado español, y en cambio las gallegas y los gallegos somos los que sufrimos las consecuencias de los encoros, de los parques eólicos, de las centrales térmicas. Entonces entendemos que nuestro país es un país rico, porque además somos una potencia en recursos naturales, y debemos decidir sobre nuestro futuro. Sobre la campaña que comentabas de Galiza Nación, un pobo con dereitos, fue una campaña que realizamos hace año y medio, que en mitad de la dura pandemia que nuestras sociedades han
han sufrido de la COVID-19, culminó con una importante movilización, dado la situación sanitaria, con una participación de más de 1.200 personas en Santiago de Compostela. También este año, como os he comentado antes, hemos realizado una manifestación en abril con un suceso muy importante, y entendemos que a través de la movilización social podremos conseguir los objetivos para poder decidir en Galiza y ser realmente soberanos de nuestro futuro. Y la soberanía precisamente es uno de los objetivos, o el objetivo también de esta reivindicación, pedir esa soberanía de los pueblos. Me gustaría saber, para finalizar, bueno, con qué no sé si es aprendizaje, más bien como con qué sensación, con qué emoción pues volveréis a Galicia. Bueno, pues mañana, cuando volvamos a Galiza, sin duda volveremos con una sensación muy agradable. Primero, por la gran acogida que nos habéis hecho aquí en Hondarribia. En segundo lugar, porque esto es un ejemplo impresionante de cómo nuestras sociedades, en este caso la sociedad vasca y la sociedad catalana, un trabajo de organización y de un gran reto colectivo, y de reclamar pues ese derecho a decidir, a poder votar, que hay ganas, que hay masa, que hay pueblo. Y yo creo que volvemos con las pilas muy cargadas, y que realmente pues la colaboración de nuestras organizaciones y de nuestros países es el único camino para conseguir nuestros objetivos. Pues te cogemos esas últimas palabras y ya te dejamos para que disfrutes también ese último momento, que parece ser que es como muy mágico, muy especial también. Nos despedimos, mila esker por participar. Eskerrik asko Vía Galega, moitas grazas eta ondo izan. Obrigado, boa noite. Nabarmentzekoak esandako hitzen tartean tokian tokiko politikak, tokian tokiko ekimenek duten garrantzia, ezta? Ze gaur ari gara elkarlanari buruz, elkartasunetik elkarlanera salto egiteari buruz, eta prisma nolabait zabalago baten lanean aritzeaz ari gara gaurkoan, baina ezin dugu ahaztu hau guztia herritarren eskutik datorrela, eta beraz tokian erabaki behar dela, eta hortan datzala autodeterminazio eskubidea bera ere. Bai, hala da, eta tokiaz ari garela, tokian tokiko irudiak ikusten segitzen dugu, harrigarria Mendaurren adibidez oraindik egun argi, ez da linternarik ikusten, eta aldiz Jaizkibelen jada erabat ilunduta dago. Egia esan, Galiziatik ere hitz horiek jasotzea, esker modukoa da, ez ikusteko tokian toki ere ze nolako bideak irekitzen ari diren, beti ari garelako esaten ez dela bakarrik Euskal Herria eta Kataluniako kontua, baizik eta beste toki batzuetara begiran ere jartzen ari garela. Aipatu dugu Eskozia, aipatu behar da ere Sinn Feinek esan zuela iritsiko balitz gobernura Brexitaren harira irekitako arrakala guzti horretan ikusten zuela galdeketa bat egitea, ez da Irlanda osoa batzeko, beraz hasieran aipatzen zigun bezala, izan daiteke, hemendik eta urte hauetan, izan daitezke Josukzioen bezala, ezakigu noiz, baina urte batzuetan izan daiteke berriro ere herrien autodeterminazioaren eskubidearen aldeko olatu hori iristea, eta gaur horren mugarrietako bat baldin bada, primeran, eta mugarria linternak piztuta eta guztia argiztatuta bada, gogoan garri gelituko zaigu ekitaldia, Ana? Ekitaldia gogoangarria, saioako irudiak ikusten ari gara oraintxe bertan, lehen aipatu dugu gizakateak osatu direla, eta hor ikusten ditugula, ez soilik aurre ikusita genituen argi izpi puntu soil hoiek, baizik eta tira, bakate batzuk ziur naiz gogoangarriak bertan daudenentzako, baina baita ere pantailen bitartez irudi hauek jasotzen ari diren guztientzako. Egia esan, batzuk ari zarete esaten etxetikan jarraitzen ari zaretela, ni Twitterren ere ari naizola noizean behin freskikatzen irudiak jasotzeko, eta
Irati Urdaileta Berriako kazetariak esate baterako esaten zuen etzela ikusten argazkian, baina Jaizkibeletik bertatik ere halako argi kate bat ikusten zela. Eta tira, bertan daudenek agian ikusiko dituzte horizontean beste argi puntu batzuk. Errepikatuko duguana gustatu zaitelako interesgarria dela bakoitza bere linternarekin dijoala, baina badagoela zuke farolillo erraldoi horietako baten modukoa, horiek nola eskuratu dira? Lehen esan duzu eragile diferenteek erosi ahal izan dutela argi edo farola hori, ez da? Bai, hori da, aipatu dugu, herritarrak norbanako bezala parte hartzezaketela eta ari gara ikusten erantzuna bikaina izan dela, baina modu kolektiboan finantzatzeko aukera ere badagoela, gure esku finantzatzeko aukera, eta modu horretara izan dira erakundeak faroltxo horiek edo erosi dituztenak, bai udalak izan dira dirua jarri dutenak, elkarteak eta abar. Zuk esan duzu finantziazioa eta berriz ere mezu subliminal bat sartzera noa, nahi duenak uler dezala, gure eskuk gaur egun 3.000 bazkide ditu, eta agian erronka batzuk, gaur gailur batzuk ikutu ditugunez, eta dirudienez erronka gustatzen zaizkigula, ez 120 gailur bat, hori 154, ez da, botako dugu erronka. 3.000 bazkide orain, ez 10.000 bazkide. Hemendik eta zenbatera, Eskoziak erreferenduma egiten duenerako 10.000, gu pixkanaka, ez da? Bai, saioako irudiak ikusten ari gara oraintxe bertan, egia esan zirraragarria da benetan, heldu dela gaua, eta hortxe ikusten ditugula kate luze horiek. Esango dizut, saioan nor dagoen, ze saioa Nafarroan egonagatik ere, arabarrak dira araigo direnak, lehen aipatu dugu, 300 kilometro egin dituztela mendizale batzuk, beraien egokitu zaien tontor horretara igotzeko, eta guk hemen zuzeneko emankizunean ematen ari garan toki horietan esan aipatu dugu, Jaizkibelen, Donostia, Pasaia, Lezo eta Hondarribi tarrak daudela, baita beste tokietatik etorri direnak ere, baina esate baterako Izabako San Martingo harri horretan daudenak, Zaraitzukoak eta Izabakoak dira, Zaraitzu eta Erronkariko jendea bada baita ere, Zuberoakoa eta Baxenafartarra, eta Bizkaitik ara joan dira Busturialdekoak eta Lea Artibaikoak. Auritzetik abiatu dira Hortzain Zurietatik, eta Aezkoa, Iruñerria eta Durangaldeko jendea izan da bertan. Saioatik aipatu dugu arabarrak portaleten, denetarik, espedizio talde bat baita izan ere, aipatu dugunez, mendi gorriak, tontor gorriak direnak, hor ezakit espezializatua, baina ibiliak bintzat ibili dira. Eta Urkidiko irudiak eman dizkizu egunean, hori Tolosaldeako eta Goierriko jendea azaltzen ari zen. Hor gero, esan dugu, inoiz gordeko bada ikusentzunezko material guztia, bakoitzak badaki nun topatu bere burua. Begira, Ana. Ez da, begira bakarrik baizik eta entzun, ez? Momentu batean isildu gara, eta murmullo hori bada ikusi. Alaia, ez? Bai, badirudi festa giroak nolabait jarraitzen duela, ez da? Lehen arratsaldean ikusten ari ginen, hori zela giroa, ez? Ospakizun giroa zela, eta iluntasunean ere, eta aldarrikapen serioa izanik ere, ez dutela humoreri galtzen, ez? Badirudi hor jende guztia hizketan dagoela. Eta segituan, saioako irudiak dira, okerrez palimanago ikusten ari garenak, Jaizkibelera joko dugu segituan. Larraitz Zubeldia izango da gurekin, Ana, zerri buruz galdetuko diogu?
Galdetuko diogu bereziki, oraintxe bertan sentitzen ari den horren inguruan, ez? Orain bai, ikusten ari garelako, ilundu delako, badakigulako Pirinio guztietan zehar badirela 300 gailurretik gora argiztatuta, eta argi txiki horietako baten parte izatea zer den? Bai, ikusleek ez dakite, baina ordu honetan Ana eta biok gelako argiak itzali ditugu, eta linternak piztu ditugu, ze entzun ditugu, irakurri ditugu Twitterren batzuk esaten, konpainia egiten ari zarete etxean geratu behar izan garenoi, ezin hurbildu izan garenon begi bihurtu zarete. Plazerra da etxetik jarraitu ahal izatea, eta goa izueba, zuen erronkari heldu eta argiak itzali eta linterna frontalak piztu ditugu, eta linterna frontalak piztuta izueba, Larraitzi elkarrizketa egingo diogu. Gabon, Larraitz. Kaixo, Gabon. Jaizkibeltik zuzenean. Bai, hori da, Jaizkibeldikan, hemen gabiltzan, ere atzekalden ikusiko dezute, dena argiztatuta, eta, ja iluntzen doa, eta argiak etare bai, eta alboetako, gailurretako, tontorretako argiak ere ikusten diteu, larrun, xoldoko gainan bertan bai, aiako harrian, naizta gainotuta daun argiak ere suma daitezke, Bihanditz eta Erlaitza, eta, nik bizta horren urruti, ez dakit, nila mendiak galtzen ditut, baina egiesan kilarria da hemen bizitzen ari garena. Miopiarik ez, Larraitz, zer da sentitzen duzun oraintxe bertan? Emozioa handia, egiesan goiz-goizetik gabiltza mendik, eta ona miradorea etorri ganenen ikusita ze bizta dauden hemen bertan ebai, eta zer ikustea iritsi gintezken arratsalden ikusi deunen, orain ja bete eta gaude emozioa, eta egie da, pixkandi hor mikro hartuta nabile, eta jendea animatzen eta guzti hori, eta jendea zoragarria da portatzen, txintxo esandakoa betetzen, eta guk hemen haizea daukeu, itxasoko haizea antzematen da, eta alare jendea tinko mantentzen da hemen, eta, aizkenen gure esku dago erronka handiak botatzen ditu, eta betire guk erronkak betetzeko gaude, eta ahalik eta gailurrena, beti esaten da, 8.000koa igotzera goatzela, hau beste urrats bat da, eta, herri gogo hori bintzat antzematen da hemen, eta ilusioa, eta poza, dena, zakit. Bertan ez gauden ontzat, Larraitz, norekin joan zara, ze jende tipo elkartu da han mendian? Ze jende, hemen bildu da, de todo, aizkenen Jaizkibel berare bai, Donostiarrak, Lezoko, Hondarribi eta inguruko herritako zeuden bertara deituta, baina gero irisgarritasuna dalare bai, beste Euskal Herriko puntu desberdinetatik ene bai bildu da, eta uste baino jende gehiago bildu da, oso luzea eginda hemen argi lerro hori, eta familiak ikusi daitezke, adineko jendea ikusi leite, eta ingurutako jendeare bai. Eta ni goierritarra izanik, goierritar jendeare bai topatu dut hemen. Aukera igual beste gailurreta ez dutenak izen, ona etortzeko aukera izan da, eta parte iteare bai. Batzuk telebistaz jarraituko dute guzti hau, baina beste batzuk hemen jarraitzen duen, eta aizkenen denon arteko zerbait da elkarrekin, ez gure mezua. Gaur atera kontuk ez, atera Kap de Creusetikan onainoen, eta etxen bai jarraitzen dabiltzanak eta ere bai, auspotu iten da guzti hau dena. 8.000ko aipatu duzu, Larraitz, zer da gaur hortik eramango duzuena? Ze festa giro aipatzen genuen bai, baina herria nolait biziaraztea izan da beste helburuetako bat? Bai, hori da, 2 urte gogorrak pasadia hemen, eta orokorren dena pixkaten itzaldutare bai, somatu da, baina garbi dago erronka bat bota ezkeo betetzen deula, eta
Europa aldetik eta ere bai, beste berri batzuk ere bai entzun ditugu, ez? Eskozian bertan ere bai, erreferendum bat itxera doatzela, eta guk behin da berriz esaten nahi gara, gu olatu hori ezin dezakegu galdu. Beraz, hau beste pausotxo bat izan da, eta beste indargune bat esan leike, eta pertigako makila bezala, beste salto bat gora goiteko aukera eskaintzen digu honeke bai, herri gogo hori badagola da. Aipatu dezu, Larraitz, gaurkoa ez da gaurkoan bukatzen, gaurtik aurrera ja beranzko bidea hasten duzuenean jada beste bide bat abiatuko dugu. Eskerrik asko gurekin izateagatik, bide hau zertan den biltzeko, gaurko une onenak biltzen dituen azken bideo laburpen bat izango dugu, eta eskerrik asko, Larraitz. Zuei, eskerrik asko. Eta aipatu dut, goragu bai, Larraitz, aipatu dut irudi honenen bilduma daukagula, baina esan dut argiak itzalita eta linterna piztuta ditugula, eta ara non iristen ari zaizkit jendea bere etxean ere argia itzalita eta linterna piztuta, beraz erronka bat badoa hemendik, naiz eta guk zuzeneko emankizuna berehala amaituko dugun, ez soilik mendietakoak, baizik eta jendeak bere etxean linterna piztuta argazkia igo dezala, eta berriro ere traola hoiei astindua eman diezaiela Pirineotako bidea, Via Pirenaica eta Lights for Freedom. Eta hau esan da, azken irudi batzuekin utziko zaituztegu. Hortxari gara ikusten gaur egunean zehar jaso ditugun irudi ikusgarri horiek, benetan ikusgarrienak azken minutu hauetakoak izan dira, hori aitortu behar dugu, izan ere ilunpetan argi horrek, argi horien izpiek askoz indarra handiagoa zutelako, baina esan dugu gaurko eguna arratsaldeko lehen ordutik hasi dela, hortxe joan gara ikusten gaurko saio honetan arratsaldeko 5 ingurutik Jaizkibelen nola joan den jendea pilatzen, nola izan den kilometroak eta kilometroak egitea Pirinio guztietan zehar lortu baita alde batetik bestera Euskal Herritik Kataluniara jendea pilatzea hori argiztatzeko. Benetan ikusgarria azken momentu honetakoa, eta benetan ikusgarria Maider elkartasunetik elkarlanera egindako bidea nolako seriotasunarekin hartu duten herritar guzti hauek, ezta? Ez baita bakarrik irudi erakargarri hori erakustea, baizik eta nazioarteko komunitateari arreta piztea herrion autodeterminazio eskubidearen alde, eta Pirinioetatik mundura mezu argi bat bidaltzea, Katalan eta Euskal Herritarrok libre eta burugabe izan nahi dugula, gure etorkizuna erabaki nahi dugula, eta herritarron borondatea entzun eta errespeta dadila eskatuko dugula, eta horretarako Europara begira gaudela, eta gaurkoa ez dela 3.000ko tontor horiek igotzea, baizik eta 8.000ko horretara iristea, eta ez dela gaurkoan amaitzen, baizik eta gaurtik eta aurrerakoan hasten dela benetako bidea. Beraz, izan dadila hau gaurkoaren pizgarri, herri gogo hori, hasieran aipatu dugun herri gogo horren berpizte horren adierazle,
baina ez dadila izan berehala itzaliko den su bat. 8.000koarekin ikusiko dugu elkar berriz. Maider, bien bitartean gogoraraziko diegu ikusleei, gure eskuren bazkidetza zabalik dagoela, bakoitzak nahi duena egin dezan, eta hementxe topatuko gara hurrengoan ere. Bai, ni oso gustora egon naiz, Ana Irureta Goiena zurekin, eta oso gustora egon naiz, bai irudiak ikusten, eta baita zuei etxetik, nolabait zuei etxeetara Pirineoak eramaten hori zen gure erronka, ezakigu lortu dugu, baina gu pozigoaz, ez da? Lortu dugulakoan frontala jarrita eta argia itzalita bagoaz. Gabon pasa! Eskerrik asko!